itxira inbeste espero genituen porrontxoak. Aurten antxeta txantxakunek 40 urte betetzen ditu. Eskerrik asko, hainbeste maite ditugun jaietan, txupine botatzeko aukera emateagatik. Baita ere, 40 urte hauetan antxeta txantxakun egin duzuen guztiei. Aur, gazte, familia, ezitzaile eta auzokide. Zue gabe, hau ez litzake posible izango. Baina da, antxetako betiko lanza, bale? Plosta eta plos. Boro, jarriko da, boro, mila. Eta iru! Plos! Eta plos! Gora antxeta txantxakun! Gora!